Esan dezaket agian gehien kostatu zaidan liburu, idaztea gehien kostatu zaidan liburua izan dela. Izan ere aitaren etxeari gertutik begiratzen dio Karmele Jaiok novela honetan, bidea aurkitu nahian aurrera eta atzera ibili da kontakizunean. Hasiera batean, bide batetik jo nuela, gero atzera egin behar izan nuela, hau da, atzera eta aurrera asko egon dira. Gai labainkorra delako belaunaldiz belaunaldi, baloreak nola transmititzen diren kontatzen du, generoak, gizon edo emakume izateak nola baldintzatzen duen guztia. Horrek asko kezkatzen du Ismael nobelaren protagonista, izan ere bortxaketa baten aurrean, sentipen ezberdinak ditu, beldurra, bi alaba dituelako, baina baita errua ere. Eta honetaz idatzi dut jakinmindu bat nuelako nik ere ez, jakiteko zer sentitzen dute gizonek olako zerbait gertatzen denean. Beraiekin zer ikusirik ez duela sentitzen dute bai, baduela zer ikusirik, ez dakit, galdera asko daude, nik uste liburuan erantzunak baino galdera gehiago daudela zentzu horretan. Gai sakona eta aktualidade handikoa dudarik gabe, urtarriletik aurrera, itzulpena amaituta, salgai izango da baita gaztelaniaz ere.